Orain dela 12 urte, ertzaintzaren karga polizial baten ondorioz, gomazko pilota batek jo zion Iñigo Cabacasi, handik egun batzuetara hilik suertatu zala. Zenbat aldiz egon gara plaza honetan, Maria Díaz de Haro plaza honetan, Manu eta Fina laguntzen, euren alde egiten, babesa ematen, justizia eta egiaren eskaera bat eginez. Arduradunek esan zuten orduko ura izan zela ertzaintzaren mesfidantza krisi handiena. Baina ikusten dugu 12 urte ostean ezer gutxi egin dala eredua aldatzeko. Berriro ikusten dugu Tolosan, martxoak Irun, Gasteizen, San Mamesen, Anoetan edo Astigarragan, nun gazte bat hilik suertatu zen eta arduradun politikoek azalpenik ez dituzten eman. Patroi hau ezin da ohikoa bilakatu, hau ezin da naturala konsideratu. Ez da hau gure polizia jarduera ulertzeko modua. Toki honetatik, polizia karga batek Iñigo Cabacas hilik suertatu zuen lekutik, esaten dugu ezin dugula toleratu polizia biktima gehiago herri honetan. Beharrezkoa da erregenerazio politikoaren bitartez eredu poliziala ere eraldatzea. Atzo bertan, hemen Bilbon ikusi ahal izan genuen, kale zeltzaien kontrako karga bortitz eta arrazista bat gertatu zala. Ezin dugu horrelakorik onartu, ezin ditugu horrelakoak naturalizatu. EH Bilduk 180 graduko aldaketa bat eman nahi du oinarrizko zerbitzu honetan, gardentasunetik eta ardura politikotik. Hauteskunde programan hainbat neurri jasotzen ditugu eredu poliziala eraldatzeko. Indarra erabiltzearen kontrako neurriak jarri nahi ditugu. Eskubideen alde aritu nahi dugu, grebarako eskubidea, adierazpen askatasunaren alde egiten eta adibidez Mozal legea aplikazioa murriztuz. Eskubideen alde egin nahi dugu, etxebizitzaren eskubidean alde, baita ere ekiditeko ertzaintzaren jarduna desauzioetan. Pentsatzen dugu ertzaintza espezializatu behar dala hainbat delituei aurre egiteko. Horrela gertatzen da ingurumena edo ustelkeriaren delituen aurrean, edo baita ere zibersegurtasunaren aurrean gaur egun tasa delektiboa goratzen duen delitua. Pentsatzen dugu ertzaintza udaltzaingoekin ere funtzioen banaketa egin behar duela, koordinatu behar dela, izan ere udaltzaingoa ez da menpeko polizia bat, baizik eta jardun importanteak dituenak gertutasunetik eta komunitatearen zaintzaren ikuspegi batetik. Beraz, EH Bildurentzat premiazkoa da ertzaintzaren eredua euskal herritarrei gerturatzea, euskal gizartearen gana gerturatzea. Anitza, elebiduna eta kritikoa den gizarte baten isla, baten ispilua izan dadila. Ildo horretan egiten du lan EH Bilduk, egungo euskal segurtasun eredua eraldatzeko, eta pentsatzen dugu hoize dela Iñigo Cabacasi gaur hemendik egin diezaiokegun errekonozimendurik onena.